Ongi etorri eta Joseba Barandiaran, gabon zuri ere, Gabon. eta ongi etorri Adrian Zelaia, zerorri hasiko zera gaur, Aitor Estebani azpimarra egiten, ekonomiaren inguruko hainbat gai jorratu ditugu eta Ederto, bai, badagoz gai diferenteak oso interesgarriak, bi aukeratu ezkero, pues igual TTIP hitzarmena, baina ez dakit denbora daukagun, horretaz hitz egiteko. Hasi. Nik uste dut bere komentarioak oso interesgarriak dira apur bat, ez dakit nola esan, aberasteko horri buruz, herri honetan egondan, elkarrizketa. Ez, bota diren mezu batzuk oso sinplistak izan dira. Behintzat esan dago informazio falta, gagozala. Hori oso importantea da. Batez be azken aste hauetan, zuk aipatu duzu zeo zer, enpresa txiki eta ertainei buruz mezu batzuk bota dira, esan, bueno, ziur aski onura batzuk edukiko dabez. Bueno, claro, baina eske horrelako azterketa sinplistak ezin dira egin. Jakina, batzuk onurak edukiko dabeztala, beste batzuk kalteak, eta beste batzuk kalteak, batez be, bueno, Estatu Batuetatik beste lehiakide berri batzuk etorriko direla, edo, tresna berriekin. Eta hor be, ez da aipatzen beste faktore bat ziur aski hitzarmen honetan importantena dala. Ze benetako helburua ez da Estatu Batuekiko harreman komertziala sustatzea, baizik eta herrialde emergentekiko harremanak oztopatzea. Eta horregatik egiten da aldi berean TPP, orduan, behintzat elkarrizketa hori aberasteko oso ondo etorri da. TTIP azpimarratzeko moduko iruditu zaizu, Joseba Barandiaran, zuk nondik egingo zenioke azpimarra Aitor Estebanek esandakoari? Poto egitera nindoan, nik ere kontu hori aipatu nahi nuen, baina bai entzun diot nola esan duen, Espainiako ekonomiaren oinarriak ez dira aldatu, eta nik gehituko nioke eta Euskal Herrikoarenak ere ez, eta ezberdinak diren arren, hor akaso badago zer begiratua eta zertaz kezkatua, ez? Eguzki Urteaga, nondik zuk? Nik batez ere insistitu nahi nuke, azken 4 urteetan, P P-ren, gobernuak gehiengo absolutua eduki duen heinean, berzentralizazio prozesu oso koherente eta zabal bat gauzatu egin duela, besteak beste, hainbat lege rekurritu egin dituelako, baina baita ere inbasio konpetentzia oso, zabala eta anitza izan delako, ez? Eta kontua da, bai euskal alderdiek eta bai euskal instituzioek zer nolako erantzuna eman dioten. Eta iruditzen zait erantzuna izan dela oso leuna, leunegia segurazki, eta politikoki behintzat ez dutela benetako konfrontazio bat, sortu, ez? Eta orduan hori ikusirik, Espainiako gobernuak jarraitu egin du jarrera hori edukitzen. Galdera da, eta hainbat sondeok hori diote, P Pek eta Ciudadanosek gehiengo absolutua lortzen badute eta gobernua osatzen badute, egoerak hobera egingo du alor horretan, ala urrutiago joateko arriskua ere egon daiteke, ez? Eta hor, momentu batean ere, Aitor Estebanek aipatu du Tribunal Konstituzionalaren papera, funtsezkoa da. Zeren ikusi da azken 20 urteetako jurisprudentzia begiratzen badugu, kasu gehienetan estaduaren alde erabaki du. Eta horrek izugarrizko garantia eta segurtasuna ematen dio estaduari hainbat lege errekurritzerako orduan, bai E A En eta bai Nafarroan ere. Eta horrek izugarrizko inseguridadea sortzen du, ez bakarrik gaur egun, baizik eta etorkizunari begira ere, kontutan izan behar da hurrengo legislaturan E A En segurazki estatus politiko berria onartu egingo dela, baina kontua da, ia, estatus berri hori aplikatu daitekeen. Zenbat gauza esan dituzu Eguzki Urteaga, Bai, bai, zuk uste bai. duzu onartuko dela. Ez, ez, onartzen bada, Onartzen baina bada. onartzen bada ere, beti egongo da arrisku hori, ez betetzearena eta sistematikoki zanpatua izatearena. Bai, Larraitz, nondik zuk? Bueno, nik bi titular edo jarriko nizkioke. Bata, bere diskurtso orokorrean, deduzitu daitekena da, politika hein handi batean fede kontua dela. Hau da, datuek kontrakoa esan arren fedea dagoela Espainiar gobernuan aldaketaren bat, egongo ote den eta horrek, hobekuntzak ekarriko ote dituen, TTIPak ea onurarik ekarri ditzakeen eta Europako berme legalak, bete daitezkeen, industri politikan ere ea aldaketaren bat dagoen Rajoyren bitartez, hau da, dena dira eskariak, dena dira itxaropenak, eta konkrezio gutxi eta aurrerapen gutxi eman da, berak, aitortu duen bezala informazio falta TTIParen inguruan, Rajoyren kasuan, mayoria absoluto bat, nik uste dut hor badirela hainbat eta hainbat elementu, Nafarroari buruz esan dituenak, helegiten inguruan aipatu duena, beraz, hein handi batean, ez dakit nolabait ere derrotismoa eta itxaropenaren artean, dagoen, klima politiko batean edo kokatuko nuke. Hori batetik, eta bestetik, iruditu zait ere hutsune bat egon dela azpimarratzekoa, eta da, aipatu du balizko akordio horietan parte hartzeko aukera, eta nik jakin nahi nuke. zer eskatuko luketen trukean, akordio horretarako, zeintzuk diren EAJk dituen lehentasunak Madrilen akordio bat erdiesteko orduan. Eider. Bai, bueno, nik jarraituko dut Larraitzek azken aipatu denakin, ze nik ere kuriosia daukat alderdi guztiekin, ez da, ze akordio bozkatu edo babestuko lukete eta ze baldintzakin, ez? Osea, azkenean, bueno, orain oso kritiko agertu da adibidez PP-ren azken 4 urteekin, baina adibidez Aznar babestu zuten, Rajoyren investiduran abstenitu egin zian, eta Sánchezenen aurka bozkatu dute, ez? Orduan, posizio ezberdinak daude eta 96an justifikatu zen, Gernikako estatutua, bueno, garatzen edo negoziatzen hasiko zirela, ez? Orduan, nik uste dut hauteskunde kanpainan, niri behintzat interesatuko litzaidake jakitea ze baldintzatan, nor babestuko lukeen zea bakoitzak, ez? Alderdi bakoitzak. Eta gero, derrotismo edo ez dakit onarpen bat, bai dago, margena oso eskasa dela, ez? Altzairugintzan aipatu du Europan dagoela, jokalekua, lan merkatuaren inguruan ezer gutxi eduki dutela izateko, baina adibidez, eskema errepikatzen da balizko estatus baten inguruan, hau da, aipatu du, bueno, gobernu berri bat baldin badago, eta hemen adostasuna baldin badago, berriro ere, Madrila, jotzearen autu hori, ez? Uste dut berriro bi mila eta, bueno, hiruko edo proposamen hori errepikatzen edo, ari direla. Eta bukatzeko tiparen inguruan, sartu gabe, edukitan, gehienok ez dakizkigunak, atentzio eman dit ez berak bakarrik, baizik eta diputatuek orokorrean ze normaltasunez asumitu dituen hori sinatzea, hau da, dokumentazio hori jasoko dugu, sinatuko dugu eta ezin dugu publiko egin, eta denak nola ari diran ez da bai, akatatzen, nahiz eta kritikatzen duten. Hori ez da nolabait orokorki normaltasunez asumitu behar dugun gauzat, gainontzeko guztiek, ez? Oso esku gutxitan egongo da, eta normaltzat ematen da gainera horren inguruko informazioa ez zabaltzea. Bai, ez, aipatu duzuen derrotismoa, kontzeptu horren inguruan. Nik uste dut, logiko izan leikeela neurri batean ikusita, euskal diputatuak ze pisu daukien, Madrilen, ez da? Baina, claro, nik uste dut hor, nolabait, benetako tresnak ez dagozala Madrilen. Gure benetako tresnak hemen dagoz. Hau da, lan erreformari buruz, adibidez, aipatu duzue, bueno, aipatu duzue gaiak daukan garrantzia, eta, erantzuna izan da, bueno, esan dautsegu, ez? Esan dautsegu, bale. Antzeko zeo zer, komentatu zan adibidez, aurrezki kutxen inguruan, ez? Ez gu, esan dautsegu. Edo, ikerkuntza politikan, ez? Esan dautsegu, baina, claro, kontua ez da esan dautsegu. Gabiz, jokoan jartzen gure garapen ereduan, gure etorkizun ekonomikoa, gure etorkizun soziala be bai. Claro, horrelako gai baten, gauza bada diputatuak bertan zer egin ahal daben, baina ondorioa izan behar da, hori hemen bihurtze da eztabaidagai eta gizartearen honen argi eta garbi adieraztea zer gertatzen ari dan. Eta erru eta erantzukizun politikoak argi eta garbi uztea, hori da benetako indarra horretan dago, ez? Bai, lan erreformari dagokionez, lan erreformak aurreikusten zuena zen, Bide batez, Ballsek gaur esan du ez duela galdeketarik egingo, Frantziako lan erreformaren, kontua dela eta haserrea ere dagoeneko piztu xamarra zegoena piztu du. Bai, Frantziari dagokionez, lege proposamena aurkeztu baino lehenago eta tramite parlamentarioa hasi baino lehenago, jadanik oso mobilizazio jendetsuak izan ziren, bai langileak, bai ikasleak mobilizatu egin ziren, bai iparraldean eta bai, Frantzia osoan, eta, gero tramite parlamentarioan sartuta ere, nahiz eta hainbat emendakin onartuak izan diren, 400 emendakin onartuak izan dira, eta Ballsek jada, gizarte mugimenduak eta sindikatuak egiten zituzten aldarrikapen batzuk onartu eta bere egin, hala eta guztiz ere ikusi da oposizioa oso zabala zala, ezkerraren baitan eta alderdi sozialistaren baitan, zeren badago Le Frondeur deituriko talde bat, 30, 40 diputatuz osaturikoa, zeinek oso begi txarrez ikusten duen, François Hollandek batez ere 2013az geroztik hartu duen biraje edo bihurgun sozial-liberal hori, ez? Eta hor ikusi du gobernuak ez zeukala gehiengorik, nahiz eta teorian badaukan, eta hori ikusirik erabaki du azken finean dekreto bidez, da, 49.3 deituriko artikulu bat, zeinek aukera ematen dizun lege bat onartaraztea, parlamentuaren bozketarik gabe. Bozketarik gabe. Hori jadanik erabaki zuen, erabili zuen mekanismo bera, Macron legea, onartarazteko, ez? Eta horrek erakusten du azken finean badagola benetako hustura bat, François Hollanden gobernuaren eta bere maioria parlamentarioaren artean, eta zer esanik ez, Bere hautesleekin eta bera sustengatzen duten erakundeekin. Espainiara eta Espainiako legeari begira zeunden. Hori da, batez ere lan reformaren kontuari dagokionez. Lan reformak ze aurre ikusten zuen? Ordura arte bereziki EEn bazeuden konbenio probintzialak. Eta konbenio probintzial horiek berritzen ez ziren bitartean aurrekoak indarrean jarraitu egiten zuen. Erreforma horrek ahalbidetzen duena da, epe hori bukatzen delarik, ez badago konbenio probintzial berririk, estatu mailako langilearen estatutuak erreleboa hartu egiten duela. Kontua da, hemengo agente sozialak erabaki izan balute konbenio berriak izenpetzea, eta hor patronalak eta sindikatuak benetako importantzia eta erabakitzeko gaitasuna eduki dute, horrek bermatuko luke azken finean, konbenio batzuk eta minimo batzuk mantendu izana. Hori ez da egin den hautua izan, eta bereziki patronalak izugarrizko erantzukizuna eduki du, zeren itxoin du epea amaitu arte eta estatuko langilearen estatusak erreleboa hartu dezan. Eta hor bai PNV-ek eta bai Eusko Jaurlaritzak zeo zer egin zezakela. Alegia patronalari eskatuz arduraz jokatzea eta Hego Euskal Herriko harreman laboral sistema hori mantentzea. Larraitz. Bai, bueno, norabide horretan ere, nik uste dut lan erreformaren inguruan instituzio ezberdinen artean egin zitezkeela akordioak eta nolabait ere arlo instituzionalean, bueno, adibidez, Gipuzkoako Foru Aldundiak eman zituen pauso batzuk, interbentzio batzuk egin zituen hainbat langileri konbenioak ez bertan behera erortzeko, nolabait ere elkarrizketak bultzatuaz, hainbat foru arau atera zituen gutxienez aldundiarekin edo instituzioarekin kontratatzen zuten horien kasuan konbenio azkenengo, indarrean zegoen azkenengo konbenioa aplikatzeko, eta abar, nik uste dut akordio handi bat egin izan balitz, interinstituzionala, eragile sindikal eta sozialekin beste egoera batean geundekela baina nik uste dut aho txikiarekin esaten dugula erreforma laboralaren aurka gaudela, eta gero praktikan askori eta askori oso ondo etorri zaiela, eta dudarik ez, patronalak daukan lobby funtzioa instituzioekin eta hainbat alderdi politikorekin oso oso importantea dela. Eta bueno, ez bakarrik lan erreformaren kasuan, defizitaren kasuan ere, nik uste dut defizitaren kasuan ere posible genukeela instituzio ezberdinetan beste akordio batzuk egitea, izan ere, azkenean hemen bete da defizitaren muga beste inon baino gehiago. Espainiako gobernuak ez du eduki, ez da gorritu ere eginez betetzeko, eta Alderdi Popularrak kudeatzen dituen hainbat autonomi erkidegotan, diputazioetan eta udaletan, zer esanik ez. Orduan posible litzateke beste zerbait egitea. Bai, Eider. Bai, nik, lan erreforma eta defizitaren aipatu dituzu eta beste bat gehitzearren adibidez, LOMCErena aipatuko nuke ere. Hau da, batzutan, ez dakidan ezin dugu ezer egin, edo ez dut esaten lege guztiarekin ados gaudela, baina adibidez atal batzuk ondo etortzen zaizkizu edo ideologikoki inkluso ados zaude, ez? Eta adibidez, LOMCEren barruan ere, gauza batzutan erabaki da, ez akatatzea edo atzeratzea prozesu batzuk, baina beste gai asko ez dira ikutu, ez? Orduan ez dakizu, eskumen kontuan edo benetan, bueno, momentu batean, ondo etorri aldan, bai, erreformaren atal bat edo duela, ez? Eguzki, Bai, laster salto egin behar dugu, Uxue Barkos eta Iñigo Urkulluk gaur sinatu duten akordiora, beraz, joan gaitezen hau pixkanaka ixten. Bai, Aitor Arestebanak esan du, EAEko ekonomia eta modelo ekonomikoa diferentea zela estatuarengandik. Eta datuek erakusten dute geroz eta antzekotasun gehiago daukatela. Alegia, ikusten bada EAEn azken 6 urteetan zenbat enplegu industrial desegin egin dan, eta aldiz turismoak zer nolako garapena ezagutu duen, ikusten da azken finean, modelo horiek urruntzeko ordez geroz eta gehiago hurbiltzen ari direla. Espainiako ereduetara diozu. Hori da, ez? Eta horrek suposatzen du hemengo instituzioek badaukatela erantzukizuna, besteak beste politika industrial bat garatzerako orduan, ikerkuntza garapenean eta berrikuntzan inbertitzerako orduan, hezkuntzari ematen zaion garrantzian eta eredu propio bat garatzerako orduan, alegia hor badaude, ahalmenak, baina hemen dauzkagun eskumen horiek erabili behar dira. Ipar Euskal Herrian ulertzen ez dena da hemen dauden instrumentuekin, dauden tresnekin, dauden konpetentziekin, dauden rekursoekin ez optimizatzea, ez ahal bezain bat erabiltzea. Iparraldean nahiko genuke azken finean holako eskumenak edukitzea, eta orduan saiatu behar gera estrategiak, asmatzen hori konpentsatu ahal izateko. Hemen ahalmenak badaude, errekurtsoak badaude, kontua da ez direla beraien potentzialitate osoan erabiltzen. Beste zerbait erantzi nahi, Joseba? Bestela bagoaz Aitorrek aipatu du egitura instituzionalen aldaketa etorriko zela, eta Larraitzek dio noski, hainbat autonomia erkidegok ez dute defizit helburua bete, eta ez dute bete ez dutelako inongo pizgarririk hori betetzeko, eta aldaketa bat baldin badator, foralak ez diren autonomia erkidegoen finantzaketa eredua izango da ziur, baina ehundik ehunean aldatuko den kontuetako bat, ze hori sekulako, Bueno, nahaspila da eta gaur egun ba, ez du funtzionatzen, ez, ikusten ari garen ez. Forala, hitz klabean bilakatu da azken garai honetan, gaur bertan Iñigo Urkullu lehendakariak berriz ere errepikatu du. Esan bezala gaur Iñigo Urkullu lehendakariak eta Uxue Barkos lehendakariak Euskal Autonomia Erkidegoa eta Nafarroaren arteko lankidetza ituna sinatu dute, Ajuria Enea jauregian izan da. Bueno, era honetako itunen nagusiak egiten diren jauregian eta eskenatoki horretan, eta entzungo dugu lehenik eta behin Iñigo Urkullu lehendakariak sinatu ostean esandakoa eta aitortutakoa. Bi gobernuek jasan dugu eta jasaten ari gara Espainiako gobernuaren jarrera zentralizatzailea. Autogobernua, itun ekonomikoa eta Nafarroako hitzarmena gure ongizatearen gakoa izan da. Horregatik nahi dugu elkarrekin defendatu, eguneratu eta areagotu ere. Gure foru lurraldeen eskubide historikoak lotzen gaituzte eta egun eskubide hauek babesteko helburuak elkartzen gaitu. Horretarako historiak foru baimena sistema eskaintzen digu eta sistema hau eguneratu nahi dugu estatuarekin benetako aldebikotasuna bermatzeko. Foru baimenarena hain zuzen ere momentu horretan aipatu duelako esan dizuet foru hitzaren protagonismoaren kontu hori. Uxue Barkosek ere hitz egin du, normaltasunari egin dio batez ere azpimarra Uxue Barkos lehendakariak, entzun. Halako ituna sinatu ondoren nik uste bide berri, bide normaltasunerako bidea, baina azkenian bueno, denok aurrera egiteko bide horretan sartu garela gaurko sinadura honekin. Beraz, poza handiz etortzen gara Iruñako jauregitik eta kasu honetan Ajuria Eneara, azken bolada honetan gertatutakoa nolabait konpontzeko eta bideratzeko. Horiexek Uxue Barkosek esandakoak, esan bezala bai Urkulluk bai Uxue Barkosek, itun hori sinatu ostean esandakoak dira. Nola baloratu duzue akordio hau, Eider? Akordioa positiboan, ez? Nik gainera bere ikuste aipatu dutela hitza normalizazioaren baitan, ze, bueno, aurretikan ere egon dira, itunak, bueno, hasi eta bukatu beste zea batzuekin, beste lotura batzuekin, baina, bueno, hemen beste arlo ezberdinak hartu dituzte, ez? Hala ere, bueno, aipatu ze Urkulluk esan duena, atentzio eman dit, ze azkenengo 3 astetan edo ez dakit 4 aldiz edo entzun dudan pase foralarena, gero nazio foralaren hautua, eta a ber, nik kontziente naiz horrek suposatzen duen guztia eta ditugun eskubide batzuk eta asko hortan oinarrituak daudela, ez? Baina iruditzen zait, atzera begira gehiegi edo lantzen dela, ez? Ze berriro aipatu du, hau aktualizatu eta hobetu egin behar dela alderdi bikotasun akordio batetan estatuarekin, ez? Eta uste dut, ez dakit eskema horretako planteamenduak edo ez direla ikusten eta komenigarria dela behintzat beste aukera moduan edo planteatzea. Larraitz. Bueno, nik bi hitzi egin nahi nik azpimarra, batetik aldebikotasunarena. Nik erabat ateoa naiz aldebikotasunarekin, uste dut aldebikotasunaren eskema frogatu dugula urteetan eta urteetan, eta ez dela momentua eskubide historikoak aipatzeko, baizik eta etorkizuna begirako eskubideak lortzeko. Orduan, uste dut atzera begira horretan noizbait izan ginen eta noizbait lortu genituen hainbat kontu, neri ez zaizkit nahikoak lortu ziren horiek, eta nik uste dut horregatik dagoela gaur egun oraindikan Euskal Herria gatazka moduan, Katalunia dagoen bezala, gatazka bat dago hemen oraindikan bizirik, gatazka politiko bat, eta uste dut dela herri honetako sektore handi batentzat eskubide horiek ez direlako nahikoak. Beraz, horretan geratzea, nahiz eta figura instituzional bat izan, uste dut ez dela nahikoa, eta aldebikotasunaren eskemak ez duela funtzionatzen, eta de hecho, Aitor Estebanen elkarrizketak zerbait adierazten baldin badu da aldebikotasunaren mugak itzelak direla, eh? Orduan, alde batetik hori, eta bestetik Uxue Barkosen normaltasunaren kontu hori. Uste dut Nafarroatik azkenengo aldian gehiegi ari direla hitz egiten normaltasunaren aitortza bat egitera, ezta? Badirudi, eta nik ulertzen dut Nafarroako testuinguru soziopolitikoan eta demografikoan, aldaketa gobernu hau gauza arraro bat izan dela, gauza berezi bat izan dela, baina ez lukete hainbeste insistitu behar normaltasunaren historia horretan. Ze hain normala edo hain anormala da bata edo bestea, batzuentzat eta beste batzuentzat. Orduan, badirudi nolabait ere denbora guztian justifikatu behar hori, Euskal herritarrak direla justifikatu behar hori, ezta? Eta ez zait gustatzen da iruditzen zait, arriskutsua dela denbora guztia normaltasun hori aldarrikatzen ibiltzea. Gainerakoan akordioa. Eman dezakeena. Akordioa nik uste dut eman dezakeena ikusteke, nik uste dut evidentemente Euskal Herriaren egituraketarako sortu daitezkeen harreman guztiak positiboak direla dudarik gabe. Bai, Eguzki. Bai, badago akordio programatikoa, 18 atal ikutzen dituenak, eta zentzu horretan oso atal nagusitan. Hori da, eta oso integrala da, saiatzen da eremu guztietan esku hartzen eta benetako aurrera pausoak gauzatzen, kontutan izanik aurreko 4 legislaturetan Sanz buru izan zenetik, erabat bizkarra eman diola EAEri eta ez duela benetan ahalbidetu, lankidetza bat garatzea. Beste elementu bat aipatu izan dena da autogobernuen defentsa. Eta orduan batzea EAE eta Nafarroako forua, elkarrekin estatuarekiko frente amankomun bat proposatzeko eta aurre egiteko, besteak beste berzentralizazio saiakerari dagokionez. Eta gero, lehen aipatu da lurraldetasunarena. Iruditzen zait, Euskal Herrian eta Hego Euskal Herrian bereziki asko insistitu dela erabakitze eskubidearen inguruan, eta aldiz lurraldetasuna pixka bat bigarren maila batean geratu dela. Gaur egun aurkitzen gera testuinguru batean non Nafarroan gobernu aldatu delako, iparraldean instituzio berri bat egongo delako, non helegitea aurkeztu diotena bide batez? Ez dute aurkeztu. Bueno, aurkeztuko diotela esan dutena. Hori da, ez? Amaitzeko aurrekoarekin. Horrek konfigurazio berri bat eskaini egiten du, eta iduritzen zait ausardiaz jokatu behar dela, eta benetako pausoak eman behar direla, situazio objektiboak baimendu egiten duelako. Eta iparraldeari dagokionez, hor ikusi da pasaden astean, udalen erdiak baino gehiago alde bozkatu duela, eta udal horiek biztanlerien erdia baino gehiago ordezkatzen dutela, eta oraindik 40 udalek bozkatu behar dute, ez? Eta gehientsuenak aldekoaren botoa eman zuten, azaroan izan zen, boto konsultiboan. Horren aurrean, horien aurka dauden hautetsi batzuk, eta batez ere hautetsi txikiak, alegia herri txikietako auzapezek, erabaki dute edo aurre ikusten ari dira agian, bide jerarkikoa erabiliz barne ministeritzari eskatzea prozesu hori eten zezan. Kontutan izan behar da, aurka zeuden bi udal nagusiren alkateak ez dutela bat egin, saiakera horrekin. Ari naiz Angelu eta Miarritzeko alkateez. Zeinak esan duten, udalen gehiengoak bozkatu duela eta ez dagola horri atzera bueltarik, ez? Kontua da, nahiz eta hori barne ministeritzari eduki, horrek zer rekorrido dauka? Oso gutxi. Besteak beste, mankomunitate bakarraren proposamena barne ministeritzak egin zuelako. Azaroan boto konsultibo bat izan zelako eta gehiengo zabal batek alde bozkatu zuelako. Eta orain, justu, gehiengoa benetako bozketan suertatzen delarik, orain ari dira aipatzen agian rekurso bat presentatuko dutenik. Horrek ez dauka ez politikoki eta ez juridikoki rekorridorik. Akordio honi dagokionez, Uxue Barkosek eta Iñigo Urkulluk sinatutakoari dagokionez, zuek, Adrian Zelai eta Joseba Barandiaran nondik helduko zeniokete edo nun egin nahiko zeniokete azpimarra? Bai, nik uste dut, positiboki baloratu behar dela formaren aldetik eta, bueno, aurrera pauso moduan be bai, ez? Autogobernuaren defentsaren inguruan botatako mezuak apur bat zalantzatan uzten jataz, ez? Ematen dau zuek esan duzuen moduan neurri batean atzera begira gaudela, ez? Kontzertu ekonomikoa, eskubide historikoak eta baina, nik uste dut aukera ikaragarriak galtzen ari garela, ez dakit zer den, imaginazio faltagatik, gauzak ondo sakon ez aztertzeagatik, edo zer. Adibidez, lehen komentatu dugu, lan erreformagatik, ez dakit proiektatzeko aukera daukagun, kuadro bat. Bai, badaukagu prest. Nik uste dut, adibidez, lan erreformak, eta beste gai batzuk be bai, ikerkuntza politikoa aipatu, politika aipatu dugu, adibidez, ez da? Edo finantza politika. Hor gertatutako hainbeste gauza, edo gertatzen ari diren hainbeste gauza, hori elektoraliki be erabiltzeko aukera ikaragarriak dagoz. Orain ikusiko duguna zer da hain zuzen ere, Adrian, prestatu diguzuna? Bai, lan soldaten bilakaeraren ondorioz, erosteko ahalmenan edo egondan, Eros ahalmenaren bilakaera edo, ez? Hori da. Bai, hori da. Erosteko ahalmenean, bai. Hori da, bai. Erosteko ahalmenean hor daukagu bilakaeran, 2010etik, aurrera oker ez banago, ez da? 2010etik 2015era bitartekoa. Hori da. Bueno, hor ikusten dugu, claro, kontutan hartu behar dugu lan erreforma, printzipioz, Espainiaren egitura ekonomikoarentzat pentsatuta zegoela. Ez zegoela pentsatuta gurea bezalako egitura ekonomiko batentzat eta hala ere, hor daukagu zer gertatuta, horren ondorioz, langileen erosteko ahalmenaen. Espainian jaitsi da 4,5%, Nafarroan 3,4, bueno, datu diferenteak egon daitezke horren inguruan, ez? Eta erkidego autonomoan 4,8, ez da? Hau, nik uste dut sinesgaitza dela. Sinesgaitza da, esan gura dut, nola da posible ez bakarrik hori guri aplikatzea, baizik eta gainera, Espainian baino eragin handiago izatea. Horrelako gauzak ondo azaldu eta ondo salatu ezkero, eske ez da ja bakarrik autogobernuan ez dakit zer, baizik eta Baina gauza bera gertatzen da, adibidez, gaur arratsaldean aztertu dugu gaindegiako lagunekin, epe luzeko langabetuen inguruan sekulako kutsatzea gertatu dela, lehen gertatzen ez zen bezala, edo aldi baterako lanpostuei dagokienez ere gauza bera, eta oso era esanguratsuan, urrutiratuz Ipar Euskal Herriko datuetatik eta asko gerturatuz, Espainiakoetara eta aurretik zeudenetatik urrunduz. Bai, hor dago errealitate ekonomika, hor gu egiten ari garen politikak, eta Espainiatik aplikatzen ari diren politikak. Zergatik ez dugu hori erabiltzen aldarrikatzeko autogobernuan egin behar diren hainbeste aldaketak, edo behintzat hauteskundeen aurrean erabiltzeko, pues edo bai Nafarroan eta bai hemen, zergatik egon behar gara beti atzera begira? Ondo da kontzertua defenditzea, baina orain 40 urteko kontua da, ez da? Bai, Joseba. Nik uste dut lehen Eguzkik aipatu duen hortan dagoela gako bat, ez? Konbenio probintzialetatik pixkat estatukora joan den heinean, bueno, Espainiako lan merkatuak daukan bikoiztasun edo dualtasun bat oso bistakoa da, eta da, behin-behinekotasun lana deusezteko, nolabait ere despido librea dagoela, ez? Eta orduan horrek askotan ere egiten duena da, eta halako zenbaki hauek batzutan ere nahasgarri gerta litezke, langileak kaleratu eta bataz besteko soldatak igotzea. Hori gertatu zen esate baterako 2009an, zergatik, bueno, kanporatzen delako langilerik merkeena, iristen azkena izan dena, soldata baxuena daukana eta kanporatzen merkeena dena. Horren ondorioz, bueno, hor disfuntzionalidade asko gertatzen dira Espainiako lan merkatuan, eta egia da, bueno, datuak ezberdinak izan daitezken arren, bueno, kezkagarria dela, ez? Batez ere, jaitsiera horiek eman direlako lanpostuen 6% inguruko suntsitze bat egin. Esan nahi dut, ez da, esan dezakezu, bueno, soldata jaitsi ditugu, baina horren trukean, askoz lan gehiago lortu dugu edo jende gehiago daukagu lanean, ez, gertatu da guztiz kontrakoa. Soldata jaitsi egin dira eta gainera lanpostu asko galdu da, ez? Beraz, egoera benetan, kezkagarria da. Gaurko akordioa sinatu dutenean, Euskal Telebistaren seinaleari ere begiratu diote eta eman beharreko urratsak lehenbailehen emango dituztela esan dute bai Urkullu lehendakariak eta bai Uxue Barkosek ere. Gaur Iñaki Sotok, Garako zuzendariak hain zuzen ere honi buruzko hausnarketa egin du. Hortik abiatuta hausnarketa zabalago bat egin digu. Iñaki Soto. Ikusten duzuenez, gaur Gazteluen parantzatik ari gara grabatzen eta tamalez bertako bizilagunek ezingo dute saio hau ikusi. Hain zuzen ere, dakizuenez ere, gaur egun Nafarroan ezin delako Euskal Telebista normaltasunez ikusi. Ez da oraingo kontua, aspaldiko kontua da, PPK eta UPNek badaukatelako hor agenda bat, hain zuzen ere betoarena, debekuarena, eta honi ezin zaio bestera batean deitu, hau zentsura da, besterik gabe. Honek ez dauka inongo zentzurik, ez teknologikorik, ez politikorik, eta ez da kulturalik ere. Nola nahi ere, etxe honek ere behar du berpentsatu bere funtzioa zein den, eta hori, pentsatu behar du ez bakarrik Nafarroako biztanleei begira, baita ere beste lurraldetako biztanleei begira eta ikusleei begira ere. Gaur egun gure sektoreak eta etxe honek ere behar du rekonbertsio bat. Tamalez, legegintzaldi honetan komisio bat sortu da horretarako, baina berriro ere kale egin du, alegia ez da horri buruzko proiektu berri bat aterako. Etxe honek badu misio bat, baina hori ere berpentsatu behar du. Argi dago euskararen zabalkuntzan eta normaltasunean lagundu egin behar duela. Argi dago zerbitzu publiko bat dela, baina horrekin batera saiatu beharko genuke aurrerantzean etxe hau bihurtzea esparru komunikatibo, euskal esparru komunikatibo baten ardatz nagusia. Hori Iñaki Sotoren hausnarketa, sakon aztertzeko gaia, luze eramango gintukeen gaia, baina gauza interesgarri asko esan ditu, azpimarratxo bat egin nahi baldin badiozu, Eider. Ados nago esan duenekin. Egia da baita ere, gauza hauek, bueno, esatea errazagoa izaten dela, ez? Eta aipatu duen, bueno, euskal esparru komunikatiboaren inguruan, Egia da, ez da EITB zerbitzu publikoa dela eta denon diruarekin ordaintzen dela, eta beraz beste ardura batzuk dituela, ez da? Beste komunikabide batzuk ez dituztenak. Baina askotan, nik uste dut gehiegi fijatu direla zenbait hedabide ez da ere, hiztunei erreparatuz, erabaki bat hartzen dutenean, komunikabide bat, hizkuntza batean, bitan, edo nola egin, ez? Dena den hor ardura dauka EITB bezalako etxe batek, ez? Eta gero, hizkuntzatatik haratago, eta hizkuntza oso importantea izanik baita ere zerbitzu publikoaren funtzioa, ez? Batzuk bakarrikan, nolabait neurtzen dute hau, kopuruei begira, ez? Eta herri ikuspegi batetik non jartzen dan fokua, eta hori uste dut, agerikoa dala, ez da? Zentroa non dagon eta periferia non dagon, eta askotan, bueno, iparraldea ja, ahaztuta askotan, baina, Nafarroako, erkidegoa beste erkidego bat, bailitzan bezala ere askotan tratatua izanen da. Beraz, ikuspuntu ezberdinak daude eta nik zerbitzu publiko izaera hori, azpimarratu nahiko nuke, ez da? Bai, Larraitz. Bai, ni 100% ados nago Iñakirekin. Uste dut, nabarmena dela EITBk, rekonbertsio bat behar duela, birplanteatu egin behar duela ni zerbitzu publikoen, defendatzaile sutsua naizen heinean, nahiko nuke, EITBn, bueno, kalitate handia, herri proiektu bat, izatea. Nik uste dut ere gauza publiko askok bezala, kontrol politikotik, gehiago egin beharko lukeela ihes. Nik uste dut, hainbat kasutan, irizpide politikoak, gehiegi sartzen direla, eta hor, albistegiez ari naiz, eta bueno, uste dut hor heterogeneitatea eta zerbitzu publikoaren funtzionalitatea, ez dela askotan betetzen, bai linea editorialari dagokienean, bai albiste batzuei eta beste batzuei ematen zaien tratamenduaren inguruan, alderdi ezberdinek duten parte hartzearen inguruan, eta abar, nik uste dut hor, eta bereziki albistegietan, eta informazio publikoaren, betebehar horretan, eta gero, bueno, nik uste dut aspektu ludikoetan ere gehiegi begiratzen zaiola Espainiari, gutxiegi Euskal Herriari, uste dut ez dagoela oreka bat, Euskal Herria osatzen duten hiru ente administratibo ezberdinen artean, nolabaiteko oreka bat, eta oso gehiago begiratzen duela Andaluziari, Baionari baino, eta uste dut hor, benetan hausnarketa serio bat, behar dela. Eguzki, 30 segundu, badakit oso, hausnarketa interesgarriak egiten ari daitela, egia da, egin daitekela sakoneko azterketa bat eta ordu bete baino gehiago emango ligukela kontuak, baino, egin dezagun apur bat aurrera beste, eguneko gai batzuri ere heldu nahi nieke eta. Euskal esparrua komunikatiboaren elementua funtsezkoa da, bai lurraldetasunari dagokionez, eta orduan gehiago begiratu dezagun, zazpi, probintziei eta ez soilik, Espainiari, eta horrek ahalbidetzen du ere euskal agenda ere, eta Euskal Herriari loturiko gai eta preokupazio propioak afirmatzearena. Eta gero, bigarren elementua da, desobedientzia, zibilaren tokia, bai herritarren aldetik, baina bai instituzioen aldetik. Alegia, nola posible da Espainiako gobernuak eta Espainiako estatuak bere legedi propioa ez dezan errespetatu? Kompetentzia inbasioa direla, Gernikako estatutua ez dela bete. Garako Eta nola posible zuzendaria da? ikusi dugunez, Garan irakurri nuen duela 15 egun edo, Kataluniako, Bartzelonako Unibertsitate Autonomoko irakasle batek zioela, erakundeetatik egindako, desobedientzia zibila bere ustez aurreikusitako porrot baten kronika izan zitekeela. Ez dut uste, zeren horrek legitimitatea ematen al dio, eta, estatuak ez badu bere legedi propioa betetzen, zergatik eskatu behar dio nahi eta nahi ez, autonomia erkidegoei bete dezan. Hor egon daiteke resistentzia bat, pulso bat ere bada, eta ez bakarrik instituzionala, politikoa funtsean. Zeren azken finean, legedia irakurri egiten da, interpretatu egiten da, eta momentuan, nagusi den indar harremanaren arabera ere, irakurketak egiten dira modu batean edo bestean. Eta iruditzen zait, ausardiaz ere maila horretan jokatu behar dela.